gauzak, venga, zuk esan bat dit eiru. Bai? Arratsaldeon ikusentzule guztioi, landare rugbi zelaitik, biztan da Hernanitik, eta gaur Espainiako ohorezko mailako jardunaldi, beste jardunaldi bat izango dugu, hain justu ere, gaur 8. jardunaldia jokatuko baita, Espainiako ohorezko mailan. Eta hain justu, Hernani jokatzen den, landaren jokatzen den 3. norgehiagoka. Ea gaur kontatzeko gauza asko dugun, partida entretenigarria gertatzen den, hain justu ere, Hernani eta Valladolidko taldea izango dugu kontrario. Brak, Jesus Entrepinares taldea. Hain justu ere, zaitasun berezia izango duen norgehiagokak, besteak beste, Valladolidko taldea sailkapeneko buru delako ligan. Eta dagoeneko epailek eta jakinarazi dituzte noski, bi klubek, bi taldeek, Hernani Rugby Klub elkarteak eta Brakek jakinarazi dituzte 15-koak, eta zuzendaritzako Rafa Larretxeak eta Marcos Ormazabalek luzatu dizkigute kopiak eta emateko moduan esan dugun bezala, 8. jardunaldiko norgehiagoka hemen landaren jokatzen den 3. Eta hau izango da Valladolidko taldearen 15-koa. Lehen lerroan, badakizue, ezker hegalean Ramona Zutenbergi, orpokatzailea, azalkaria bi zenbakiarekin Pablo Mejmole, ea partidan zehar ongi izaten digun izen hauek, ezker eskuin arroin barkatu 3 zenbakiaren Cristian Bartolini, 2. lerroan 4 zenbakiarekin Taita Hernare Kalokofo Gaidi, izen konposatu luzi xamarra, hau dudarik ez da, Hernaniko ez da, 5 zenbakiarekin Guido Albertario, hori beraz, 2. lerroan, 3. lerroan, 6 zenbakiarekin ezkerre galean, Jose Guillermo Baso, eskuin egalean 7arekin, Carlos Valentín Gamazo, eta Giltza, 3. lerroko Giltza, del Paela. Uztartze erdia, 9 zenbakiarekin Pablo Gil, eta Gibeleko lerroan, joko zabaltzailea, Broadcat Hooper. Ezkerre egalean, 11 zenbakiarekin, Jaime Moncada. Erdietan, 12 zenbakiarekin, Samuel Guapa Valentín. Eta 2. erdia, 13 zenbakiarekin, Batalzar Tabo. Eskuin egalean, 14 zenbakiarekin, Axel Martín Papa. Eta Gibelean, 15 zenbakiarekin, John Wakalf Bell. 15 zenbakiarekin. Ordezkoen artean, Alberto Blanco, Pablo Gutiérrez, Sacha Casanas, Eduardo Francia, Gabriel Vélez, Pedro de la Lastra, Álvaro Fernández eta Rai. Eta Hernani dagokionez, aldaketa bat kontuan hartuta, hain justu ere Anartz Elosegi estelako hariko 15-koan, aurreko partidarekin alderatuta, Alcobendasko partidarekin alderatuta, eta bere ordez, Facundo Salas hariko da. Hau da, Hernaniren 15-koa, lehen lerroan, zenbakiarekin ezkerra arroin, Patxi Eguren, 2 zenbakia azalkaria Iñaki Otxotorena, 3 zenbakiarekin eskuin arroin, Beñat Iradi, 2. lerroan, Jose Luciano Abezia, 4 zenbakiarekin, eta Tomas Lapeire, 5 zenbakiarekin eta 3. lerroan, ezkerre galean Kepa Mijangos, eskuin egalean 7arekin Mikel Imaz, eta 8an Giltza Mikel Pérez. Eta gainera Mikel Pérez dugu kapitaina Valladolidkoen taldean, Gaidi izango da. 9 zenbakiarekin, uztartze erdia, Franco Di Filippo. Gibeleko lerroan, joko zabaltzailea Pello Pérez, 10ekin, ezkerre galean Mikel Bidegarai, erdietan Makin Collado eta Beñat Arizeta, eskuin egalean Facundo Salas eta Igor Etxeberria Gibelean 15 zenbakiarekin. Ordezkoen
Autitxoan, ordezkoen eserlekuetan, Igotz Otaño, Ugaitz Otaño, Einar Arratibel, Lander Meaza, Oskar Astarloa, David Pelaz, Gorka Igartiburu, Peru Ormazabal eta Santiago Muñoz. Hoi beraz, bi 15koak, esan dezagun, hori, 8. jardunaldiko partida dela, eta epaile nagusia, hain justu ere, Alfonso Mirat. Hernaniren entrenatzaileak, ohikoak azken urte hauetan, Patrik Polidori, eta gero, Valladolidkoen taldean, entrenatzailea Diego Merino. Bi taldeak zelaian daude, Braki dagokio erdiko sakea egitea, hain justu ere, behetik jodu Brock Kaf Hooperrek, eta erantzuna beste ostikada batekin, goikako ostikada, eta orain erantzuna berdina, Patri Polidori izan diote hasieran, ea ostikada asko izango diren, da ez esan dit, ea momentu ziru badira, Hernani zalei erdinaino ailegarretura eskura jokatuta, eta ezkerregaleraino Urumea ibai aldera, ireki dute baloi eskura jokatzeko asmoz, baina lurrera horita, gaur asko eroriko da, suposatzen dugu, baloi desente eroriko dela, berdegunea, iruditan ikusiko duzuen bezala, zainketa ona egin ondoren, belarra baba, desente gainera, baina baita putzuak eta lokatzarea bai, aurreko partida ere izan delako, hain justu ere, 23 urte azpiko norgehiagoka jokatu dute, eta zorionez, Atletiko Hernanik, gizue, bitaldeak bat egina ari direla, zenbait, maila guztietan esango genuke, eta irabazi egin dute etxekoek, alegia Atletiko San Sebastian Hernanik, 15 eta Brakesos 14. Garaipen estua, emaitzaldetik, ez dugu partida oso ikusterik izan, baina, lehiatu bederen bai. Kontua da hemen talde nagusiek ekin diotela norgehiagokari, eta dagoeneko 2 minutura heltzear da, partida, zelai erdian markagailutik hurbil uztartze bildua esango genuke. Brakek aterako duena, jokon jarriko duena, izuzen ere Pablo Gilek. Epaileak emando agindua, Gilek sartu, eskura zabaldu ezkerraldera, armaila aldera, eta kostako da gaur baloiarekin jokaldi politak egitea, orain eskura jokatzeko asmotan, ezkerre galera, tribuna aldera, armaila aldera ari dira jokatzen Valladolideko eskura, eta pase politak egindu Hooperrek, orain baloia lurrean, eta berriro Gilek zabaldu die aurrelarien arteko norgehiagoka dugu, eta epaileak zazpiari agindu dio Hernaniko zazpiari, Mikel Imazi, jokoz kanpoko posizioa, eta hortaz baloiaren jabe, Valladolidekoak, sailkapeneko burua den taldea, gero aipatuko dizu nola dagoen sailkapena, baloia Hooperrek eskutan duela eta kanpora botako du egalera, horren bitartez, alboko sake bat eragiteko, beraientzat. Hori da, ea zenbat irauten duten jokalariek erabat zikindu baino lehen, gaurko esan bezala, pensatzen dute Euskal Herri osoan egin duen bezala euri desente, odeitzu dugu zerua, euri zaparradatxoak ere bai tarteka, han eta hemen leku guztietan bezala, eta eragina izango du dudarik ez da espairik gabe, berdegunean zelaian, eskasa Valladolideko alde, primeran hartu dutena erdialdean, eta orain bultzaka, uztartze laxoa osatu ondoren, ensegulerrotik 18 metrora gutxi asko, eta bultzaka metroak pixkanak irabaziz, Espainiarrak, Valladolideko taldea, uztartze laxoa behin eta berriro 10 metro irabazi dituzte bultzaka, hor defentsa egitea ez da bate erresa, talde bat indartsua denean, eta ensegulerroraino ailegatzen ari dira urdinak, gaur Valladolideko urdinez jantzita, baloiaren jabe, hori da garrantzitsu, horrelako partida batean, baloiaren jabe izatea eta ez galtzea, ensegulerroraino ailegatu dira, Valladolidekoa, baina oraingoz, defentsa ongi, ari dira Hernaniarrak, defentsan jarraitzen dute, pixkanaka
jokaldi antolatu nahian, Valladolidekoak, baina aurrelariekin, ea tarteren bat aurkitzen duten, partidako lehen ensaioa egiteko, ala uzten badie, erraniko defentsazaileek edo defendariek, berriro baloi eskutan hartuko dute, eta aurrelariekin, zunpaka, tartea egin arte lurrera hori zaie baloia, eta zorionez, Hernaniren alde, baina hori bai, agetatik oso hurbil. Ikusten duzen bezala irudian, agen parean daude, jokalariak, eta hor izan du arriskua Hernanik, lehen ensaioa jasotzeko, baina, defentsa momentuz behintzate ona eginda, lortu dute Valladolidek, Brakek kesu zentepinalesek, ensaioa ez egitea. Argiare pixkana joango zaigu, gaur ilunda, eguraldia, badakizu argiteria berria duela landare toki zelaiak, lehen zelaia behin. Eta bueno, hoien argitasunarekin jokatzerik da partida, baina gaur egun desente goiz iluntzen du, eta horrek badu eragina eguzkirik ez bada, eguzkia bai izaten da, baina argi espalin badago, guk gure papera ikusteko ere, nahiko larri izango dugu. Eta oraintxe bertan, guk esan balin badugu, zaparra da gogor xamarra, bueno, bero xamar dagoena, freskatzeko moduko zaparra da. Ea baloia sartu du Hernanik, Uztartze bildorretan, Franco Di Filipok, baina bultzaka, Valladolidekoa indartsu, lehen Uztartze honetan, defentsak ostika da, baina agindu du epaileak aurrera pasea, aurreratua izan dela, eta hortaz berriro Uztartze bildua izango dugu. Lehen esan dizuet, 15koan, Hernanien 15koan behin, aldaketa bat dugula, bueno, ja eskarmento handi hartu duen Anartzelosegi ez da 15koan, eta bai bere ordez, Facundo Salas, jokalaria, gogoratu behar dugu, aurreko 7. jardunaldian Anartze aritu zela, baina gaur ez behintzat hasieratik. Ea Uztartzea agindu du Mati epaileak, eta Hernanik defentsa gogorra inberko du, saiesteko, lehen ensaioa saiesteko, nahasketa handi xamarra hor, jokalari batzuk altxatuta, eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Esan dugu, nahastu xamarra zela jokaldi hori, eta azkenean, partidako epailea Alfonso Miratek zigor kolpea agindu du, eta zoritxarrez Hernanin kontra, Valladolidikoek Uztartze bildu eskatu dute, biztan da horre indarra badago, aurrelari multzo horretan, eta ez da leku txarra, agetatik egaleraino, erdi parean, eta ensegulerrotik dozen erdi bat metrora, eta saiatuko dira Valladolidekoak biztan da, bultzak hori nahi dutelako, Gilek sartuko du baloia, eta baloia oraintxe sartu du pasabidean Gilek, biratu da pikin bat, baina Brakari da bere metroak egiten, eta berriro joko zigor kolpea. Erori egin delako nunbait epaileak adierazi du, erortze hori Hernaniren errua izan dela. Hori ez da hain errez izaten, baina epailea hor baldin badago, ikusiko zuen, intentzio asmoa, nahiz eta irristegin hori aintzat hartzen da, eta irristegin arren pentsatzen da, zigor kolpea egin duen multzoak, aurrelari multzoaren errua izan dela, erortzearena, eta horregatik ezin izan du Brakek aurrera egin Uztartze bilduan bultzaka. Eta honek arriskoa dauka, beste behin edo bitan zigor kolpea egiten badu Hernanik, zigorren sego ere izan daitekeela. Ea berriro Gil baloia eskuetan duela, Uztartze erdia, bederatzia, eta momentuz behintzat ezin sartu, epaileak altxaraz egin baitie,
jokalari, atxarazik baititu jokalaria. Joan zen partidan, azkeneko Norgeo Alcobendasen kontra jokatu zuen Erranik, ozta partida ona egin ondoren, 36 eta 25 galdu zuen Erranik. Luis jokalari hoiak esan digu, partida ona jokatu zuela Erranik. Merezi izan zutela neurri txiki batean garaipena ere, bera gustora atera zela Erranik erakutsitako jokoarekin, hori Luis Gutierrez jokalari hoia, Urnietarrak, gaur egun Astigarragan bizi den jokalari hoia. Bultzakari da Brak pixkanaka, ongi gidatuta, zuzendu nahian eta 8ak bere hanketan du zera, baloia, eta baita ensegua egin ere. Bueno, partidako lehena, beraz, Bultzaka 3. zigor kolpea baliatuta. 3. zigor kolpea baliatuta. Bueno, 8 zeukan oinetan baloia eta ongi gidatzen ari zen. Gero ez du oso ondo ikusi, nor izan den, baina bueno, momentu honetan zein izan den ez da hain garrantzitsua. Baina ongi gidatu duela baloia jokalari espainiarrak, Valladolidekoak. Eta ondorioz partidako lehen ensegua. Aurrez aurre dauka gaina, hagen aurretik, 10 metrora. Esan dugun bezala ikusten ari zaret eskuetan, 8ak hartu du baloia eta bera sartu da. Berak egin du ensaioa, beraz, partidako lehen ensegua. Eta baita gauzatu ere, ensegu hori gauzatu, hortaz, 7 eta huts, Valladolid aurretik. Esan dugu 8ak egin duela, eta 8 ez dugu esan bere izena, baina atzerritarra Paella izan da lehen ensegua egin duena. Jarri egingo dugu, markagailuan minutua, 11. minutuan egin du, esan bezala, ensegua. Berriro ekin diote jokoari, markagailua huts eta 7 dela kontuan hartuta, erdi parean, zelaiaren erdi aldean, dihardute lanean, 2 multzoko jokalariek. Markagailuaren aldean ari dira jokoan orain. Eta ez dizuegu esan, baina dagoen eguraldiarekin eta den bezalako eguraldia kontuan hartuta, Hernaniko landare toki zelaiko armaia, aski beteta, ikuslez. Eta partida entretenigarria ikusiko dugulakoan, bildu gara denok hemen Hernani defentsan. Defentsa zango zorrundu dute Hernanik. Hasiera batean Valladolideko ikutxe egin dute jasotzen eta gainean dira defentsan eta Valladoliden Brak Kesu eta Pinares taldearen 22 metroraino ailegatu dira, baina epaileak uste dugu ez legez heltzeagatik, kontrarioa, edo denboraz kanpo heltzeagatik agindu duela aipatutako zigor kolpea. Iruditan ikusten dugu, Hernaniarrak preso egin nahian, ongi, gainean, ezpa ere, eta ordurako epaileak adierazi zeukan zigor kolpea, esan bezala, bere keinoa ikusten duzue, heltzeagatik, ez dakigu berantiarra izan den plakajea, edo baloirik gabe egindakoa izan den, hori da ikusi dena zelaian, eta orain, hurbildu dira, desente Hernanikoak, 22 metroko lerroraino biztan da Valladolidekoen esparrura heldu dira, eta hori ona da, orain arte, kasik Hernaniren zelaian aritu direlako jokoan. Eta ikus dezagun eskasa, ongi hartuta, gibelean, atzealdean jaso dute baloia Hernaniarrek, ja hemendik aurrea
zein den asmatzea ere ez da erresa izango, zaparra da berriro dugulako. Bueno, zabaldu dugu jokoa eskuinaldera, eskura jokatzeko, Hernanik, baina defentsa ere, defentsa presionatzailea izan da. Eta orain, ean nor zeinek atera, epailek ere nahiko lanak izango ditu, partidan zehar zein den zein jakiteko, baina momentuz, uztartzea, agindu du, uztartzea bildua. Epaileak izan dizuegu, gaur iaz ere, partidua baino gehiagotan aritu zen, izan zen epaile Mirat, Alfonso Mirat, eta orain uztartze bildua, Valladolidekoen 20 metroko esparruan, izango nuke justo lerroaren gainean. Nahiko ongi, baloia lortu ezkero, Hernaniarrek gina, erasoko jokalditxo bat antolatzeko. Hagen kasi parean direlako hori bai, 20 metrora. Brakek, Gilek sartuko du baloia pasabidean, eta suposatzen du baloia irabazi ezkero, urruntzeko ahala egina ingo dutela ostikoz, baina Hernanik, gaur kostako ze pixka bat, behar bada aurrelari izutsuago dituelako Brakek. Ongi Igor Etxeberria, primeran hartu du baloia, defentsako baloia, zangoz jo dutelako Valladolidekoek, eta horrein uztartze irekia, eta Zigor Klope Hernaniren kontra, baloia gordetzeagatik, baloia ezaskatzeagatik, behar zen momentuan. Ensaio bat momentuz partidan, Valladolidek egin duena, Brakek egin duena, eta injustu ere, Paelak egin du, 8, giltzak, 3. lerroko giltzak. Desinteko presioa egin dute Valladolideko, Gipuzkoa Zigor Klopera egin, eta azkenean, uztartzea eragin dute, uztartze bildua ensegu lerrotik 6 metrora, Valladolidekoek, eta hori baliatu du. 3. lerroko giltzak, baloia lurretik berdeunetik jaso, eta berak egiteko ensegua. Hortaz, partidako lehen zatiko 16. minutua betetzear dela, Hernanik huts, Brakek 7. Ostikatzea edo transformazioa, Operrek lortu du. Orain defentsan bikain Hernani, zangoko erasoko baloia jo nahi izan du, baita jori, Arizeta Beñeta izagatzea, ongi errekuperatu du baloia, uztartze irekia, baloia ezkerretara eskura jokatzeko asmoz Hernani, Matin Collado, ezkerre galeraino antzegoen Facundo Salas ez, barkatu, Mikel Bidegarai, Lapurtarra, baloiari euste lortu dut Hernaniarrek, eta baita pixkanak, Barraken 20 metroko lerroraino heldu nahian, orain baloia eskurari jokatzen aurrelarian, Mikel Perezek, baloia bistan utzi du, baina defentsa gogorra aurrelari Espainiarrek, eta ondorioz ez dite utzi baloia hain garbi ateratzen Hernaniarrei, baina bai, orain ezkerretara, Iñaki Otxotaurena baloiarekin, ongi jaso du, baina beti zaila da baloia. Aurrera hori zea, baina Valladolidek aprobetxatu ingo du, erasoko zangoka da joere bai, baina hor zegoen eskuin egala Facundo Salas, goitikako baloia, ongi harrapatu dute Valladolidekoek, eta eskuko jokaldia egin nahian ziar dutela Valladolidekoek, aurrera pasea edo aurrera erori zaie, eta ondorioz Hernaniren alde uztartze bildua. Eguraldi fresko baldin badare, jende animatu nahian taldea, Hernaniarra fistan da, momentuz, eta orain baloia uztartze horretako pasabidetxoan, sartzen saiatuko da Franco Di Filippo, Hernaniarra, Hernaniko taldekoa. Baloia eskutan dauka, zelaiaren erdiko marratik Valladolideren aldera, Braken aldera 5-6 metro, sartu Di Filippo, baina tinko ari dira bultzatzen Zabaiokoak, Kesoseko barkatu baloia momentuz kontrolik gabe, presio egin duelako Valladolide, baina
Di Filippo zangoz jodu erasoko zangotxoa, zangokadatxoa, aldiz deferentzakoa, Jaime Moncada, okerrez gaude, ez Papa eskuin egalean ari da, hiru laurdenetako eskuin egalean, berriro berak altxatu du baloia lurretik, berdegunetik, eta berriro erasoko edo defentsako zangoka da, ez dakigu, ustika da, luzea bai, eta hor momentuz Erraniarre pikin bat baloia defentsa lanean eta kontuz, ostika da oso ona izan delako, ezkerre galera, Valladolidiko bi jokalari dira, Erraniko bat, baloia errekontratu dute Valladolidiko, eta ensaio izango da, ensegoa Valladoliden alde, Brakek partidako bigarren ensego, ostika da, arriskutsua izan da oso ona, luze bidalia, eta ezkerre galeko banderatxoaren pare-parean, ondoan, egin du Valladolidek ensegua. Esan bezala ezkerre galean, jokalari ensego egilea jokalari handia, eta hori geratzea etzen hain errexa izango. Ez dugu, eta orain saiatuko da transformaketa egiten 10 zenbakia, joko zabaltzailea Brock Cat Hopper, baina esan dugu ensego egilea jokalari pisutsua, baina behar bada baloia errekuperatzen izan da gakoa, okerrez bagaude, horre ezkerre galean ziarduen edo 4 zenbakia edo 8 zenbakia izan da, 5 zenbakia, esaten digu hemen teknikoak, Juanan Iraolak, 5 zenbakiak egin du, hortaz Guido Albertario izan da, ensego egin duena, Albertario. Ezkerre galean, ez da errexa izango hortik ensaio gauzatzea lortzea, baina momentuz, huts eta 12 Brak aurretik. Orain zango joko dena ez da izango Hopper, baizik eta Baletip. Eta ez du asmatu, ez du sartu, hortaz Valentin, Kamut Guapa Valentinek ez du asmatu agetan sartzea, eta ondorioz jarraituko du, huts eta 12 Albertarioren enseguaren ondoren, beraz, Brakek bigarren ensego egin du. Ea bueno, sailkapena, momentu egokia da Errani jarriko du baloia jokoan, eta honelaxe dago sailkapena Espainiako orezko mailan. Baliatuko dugu pixka baloia jokoan dela, Valladolidekoen 20 metroko esparrutik hurbil, uztartze ireki antolatu dute, Espainiarrek, eta Gilek zangoz defentsa egin nahi izan du, baloia goitik bidali du, gorako, eta ezkerre galetik sartzen azelekin duko Hernani, baita ostikadatxa arriskutsua eman ere, Gilek Valladolidiko behatziak baloia jasu du, ostikadat txikia, eta orain Hernaniko aurrelaria saiatuko da tartea egiten, aurrera pasa egintzen du epaileak, eta horixe da azkenean izango dena Mirat. Tira emango digu gainbegiratua sailkapen orokorrari, esanez, galdutako partidu guztien ondoren, Hernani azkeneko postuan dela, 7 partidu jokatu, 7 galdu, eta hori bai, defentsako 3 puntu lortu ditu, defentsako gehi partida batean, lau ensaioetagatik lortu zuen puntua, eta ondorioz 3 punturekin. Lehen postuan, Kesus entre Pinares gaurko Hernaniren kontrarioa, 29 punturekin, Valladolidiko beste taldea bigarren Silverstone El Salvador, hain zuzen ere, datorren asteburua Hernanik hemen landaren hartuko duen taldea, 28 punturekin ikus dezagun, ezpa ere, Valladolidiko Brakeko Gilek sartu du baloia pasabidetxoan, defentsa momentuz behintzat, nahiko na, baina badoaz, Valladolidikoak, Gibeletik, atzealdetik, 3 dira, 3 jokalari iraso antolatzeko, eta bera bakarrik egingo du ensego lerrutik hasita, eta bera hori zein da, ikustu ere, Baltazar Tabo. Olako enseguak egitea, esango nuke, ez dakit arriskutsua den hitz egokia, baina
Ez luke hori gertatu behar, jokalari kontrario batek bere kaseken segolerrutik baloi hartu eta ospa egitea, baina ez badezu hori geritzeko azken finean 3 jokalari ziren, bat biren kontra, eta berak egin du jokaldia, Baltazar delakoak, lehen bigarren erdiak, eta bera bakarrik joan da, Tabo Baltazar. Beraz, huts eta 17 momentuz, 24. minutuan, eta oso erresa da, jaurtiketa agetara, ensegu gauzatzea lortzeko. Beste erdia, Valentini, Manuel Guapa Valentini. Berak egin duen ensegu transformaketa, eta orain biztan da, okarrena gerta dakioken Hernani da, burua pixka bate, burua edo gorputza lasaitzea, edo lasaitu ez dakit den hitz egokia, baina bai, bera egitea, eta kontrarioa handitzea, arrotzea, eta enseguak bana bestaren artetik lortzea. Hortaz, huts eta 19, momentuz, markagailuan Brak aurretik, eta berai dira baloiaren jabe, erori zaie baloi atzealde, Hernani jaso du, baita ostikoz ere, erasoko ostika da ezkerre galera, errekaldera, eta defentsan, eskuini galetik jaurti luze, baina ez da atera baloia, markagailuaren parean, erdialdetik baloia goitikako Hernanik, orakoa, erasoa antolatzeko, uztartze irekia antolatero bai, eskuinera jokatuko dute eskura, eta zangoz luze agetaraino iaia, baina atzean, defentsan Hernan ibili dira, Brakikoak, Valladolidekoak, eta baita baloia alboro atera ere, beraien zelaiko iaia 10 metroraino. Berrekingo diote galdean. Jarraituko dugu, esan bezala, bigarren postuan El Salvador, Valladolideko taldea, 28 punturekin, Alcobendas, 24 punturekin 3. Laugarren berdinduta puntuetara Anpo Ordizia, 24 punturekin, hain justu, Hernanik Ordizian jokatu zuen denboraldiko lehen derbia, eta emaitzaldetik Aixen nabarmendu gailendu zen Ordizia. Ondoren, Sanboian 5. 20 punturekin, 6. Barça, 20 punturekin, 7. Independiente Santandergoa, 19 punturekin, 8. postuan 14 punturekin Sevillako Ciencias Cajasol, 9 punturekin 9. postuan Cisneros, Complutense, gero 10. postuan Bazko Rugby Club, 9 punturekin, Santanderko beste taldea, ondoren 11. postuan Burgosko Ubu Kolina, 5 punturekin, eta lehen esan bezala Hernani, 12. postuan, 3 punturekin, 7 jardunaldi jokatu ondoren. Tira, ustartzen laixoa osatuta Hernaniarrak, aurrelarien bitartez metro batzuk eginda gainera, pixkanaka, eta aurrez paileak ikusitako zigor kolpea adierazi du. Jokoz kanpo hemendik entzun diogu, epaileari. Ez dakit belarri hona dauzkagulako edo ala adierazi du behitza. Jokoz kanpo, Hernanik baliatuko duena, eskasa ateran, segolorretik metro gutxira, eta holaxe. Bestatik, emaitzari dagokionez, Hernanik etxeko 2 partida jokatu ditu, galdu egin ditu, eta hauek izan dira, lehen jardunaldian, 72-17 galdu zuen Sevillan, Zientziasen kontra. Gero Hernanin, lehen partida Landaretokin, 20 eta 21 galdu zuen Cisnerosen kontra, ozta. Jarraituko dugu geroxeago, emaitzak ematen, baina Iñaki Otxotorrena baloian joko jarriko du eskasean, erdialdean bikain hartu dute, aurrealdean, 2 eskura, baina defentsa gogorra da. Valladolidek egiten duena, batez ere hola jokalarien pilaketetan, bilketetan, eta aurrera erori zaie baloia Gipuzkoarrei, Hernaniarrei, ondorioz, uztartze bildua Valladolideren alde. 3. norgehiagoka Hernanik Ordizian jokatu zuen, Trevijanon, Anpo Ordiziaren kontra, 76 eta 14. Ongi nagusitu zen Anpo Ordizia, garaipen osoa lortu zuten,
derbian, laugarren Independiente, Santanderkoak, 21-20 irabazi zion Hernaniri. Puntu bateko aldeaz, Sanboin aldiz, Barcelona, Katalunian, Sanboianan, Valeria Leu zelaian, 5. partida jokatu zuen Hernanik, 72 eta 7 galdu zuen Hernanik, 6. partidoa etxean jokatu zuen Hernanik, eta Burgosen kontra, 24 eta 30 galdu zuen Hernanik etxean, hala ere, puntu bat eskuratu zuen, defentsako puntua, eta 7. partida jotzen asteburuan, jotzen larun batean Alcobendasen kontra, 36 eta 25 galdu zuen Hernanik. Baina esan bezala, esan digunez Luisek, merezi izan zuen Hernanik zerbait gehiago, partida hona jokatu zuen, eta bintzat aurrera begira, pixka bat baikorrago izateko. Igor Etxeberria jaso du baloia, Valladolidikoek defentsatik urrun jaurtitako baloia. Baina hala ere, epaileak ikus dezagun, zer adierazi duen, Marrazainarekin hitz egingo du. Eta bien bitartean beraz, esan dezagun 7 partidetatik 7 galdu ditu Hernanik, baina bat behintzat, puntu bateko aldeaz etxea Cisnerosen kontra. Ea momentuz behintzat, epailearen adierazitakoaren arabera. Brake jarriko du baloia jokoan, hain justu joko zabaltzaileak, Joperrek, eta zelai erdiraino hor nonbait jaurti du baloia. Markagailuaren aurrez aurre, Urumea ibaiaren aldetik, eta beraiek, Espainiarrek jarriko dute jokoan berriro. Momentu honetan pixka bat zatu zaigu, norgehiagoka, oztu zaigu, bat Brak ongi ari delako markagailuan aurretik, eta Hernanik jakin nahien nola eragin partiduan, nola lortu metroak egitea, orain ere baloia, goitikako baloia indartsua, baina ondo jaso du Salasek, Facundo Salasek, eta gainera ongi jaso eta gero lortu du Valladolidikoen 8 zenbakiaren zigor kolpea. Paelaren zigor kolpea eragin dute, eta oraintxe, lehen zatiaren erdia pasatxo dugu, gainditua dugu lehen zatia. Eta baliatuko dut orrialdi berean, daukadulako inprimatuta, Espainiako ohorezko B txapelketako sailkapena. Gogoratu Euskal taldearen multzoan, badirela 5-6 talde, eta momentuz, 7 jardunaldi jokatuta, 7 irabazita, Getxo Rugby taldea, da lehen postuan 34 punturekin. Bigarren Bizkaia Gernika, 26 punturekin, hirugarren, Babi Auto Zarautz, 5 partida irabazita, bat berdinduta, 25 punturekin, laugarren Campus Universitario Ourense, 23 punturekin, 5. Donostiako Berabera, 22 punturekin, 6. Bilboko Universitario Bilbao Rugby, 18 punturekin, 7. Pasek Belenos, 15 punturekin, 8. Kaleiko Universidad de Vigo, 12 punturekin, 9. Real Oviedo, 8 punturekin, 10. Eibar taldea, Abia Eibar Rugby taldea 6 punturekin, 11. Gaztai Rugby taldea 5 punturekin, eta azkena 12. postuan Uribe aldea Rugby Kirol Elkartea 3 punturekin. Beraz, guztira, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 talde diardute, 8 taldek diardu Espainiako ohorezko B taldea. Zelaiaren erdialdean, bien bitartean gaurko norgehiago Kamel Andaretokin, Hernanik Brak Quesos Entre Pinares, zelaiaren erdialdean, Armaien aldean, eta Gile jasoko du berdegunetik baloia, Joperrekin jokatu, honek zangoz eskuin egalera, eta han, primeran jaso du Igor Etxeberria Peixek, baina gero galdu ere bai, gainean zuen Brakikoen presioa, eta orain
pixkanaka zangoz ere, besterik ez bada, Igor Etxeberriak arazoa baloia horri ongi eusteko, lurrean da, ensego lerrotik 2 metrora, baina momentuz behin epein lortu dute hernaniarrek pixka bat baloia jabetu eta eustea, ezkerre galean ikustu ere. Esan dezagun, baliatuz eten alditxo hau, Hernani badituela hainbat eta hainbat babesle laguntzaile, eta tarteka, horiek ere, laguntzen duelako taldearen norabidean, taldearen ekonomia arloa sendotzen. Esan dezagun, itsasburu sagardotegia azken urte hauetan, ja beti, Hernanirekin bat egin du modu batean edo bestean, eta aurten laguntzaile babesle garrantzitsua dugu. Valladolidikoak eskasa ateratzen, bikain jaso erdialdean, 2 eskura, eta uztartze laxoa egin badute ere, Hernanirentzat izango da, okerrez pagaude, baloia. Eskasa irabazi bai, baina zer adierazi ote du, Juanan, zer uste duzu? Uztartze bildua bai, hori bai, Hernaniren alde, baina ez dakigu, zergatik izan ote den, errepikapena ikusten ari zarete. Bueno, momentuz gogoakin geratuko gea. Bueno, gauza batzuk garbi ikusten ditugu, beste batzuk, segurazki ikusten ari zaretenok, honezkero gu baino lehenago ikusi duzuela zein izan den arazoa. Alboko sake horretan, kontua da Hernaniren alde izango dela, baina gogoratu el sábado presioa handia egiten duela uztartze bilduetan, eta hortan saiatuko dela berriz ere, seguro gaude. Baloia jokoan Hernanik jarriko du, hain justu ere Franco Di Filippo, eta zorionez Hernaniren alde kolpe frankoa azkar jokatu nahi, bai, baina, bueno, baloia lurre erortzea gaur egungo zelaiarekin da, baloiarekin ez da zaila izango. Asarretu da Matin Collado gertatu denarekin, baina kontua da, ez bazaio fundamentuz indarrez baloiari usten, gaurko zelai lokaztu eta guztion egin, olakoak gertatzen direla. Ea gero baditugu beste norgehiagoka batzuk, gaurko jardunaldia dela eta, horiek ere, aipatuko ditugu laizter batean, baina bitartean ikus dezagun zer gertatzen den hor epaia zer adierazten duen. Bueno, nik esan dut, hasiera batean uste dut behin edo esan duela gaur 8. jardunaldia dela, baina ez, 7. jardunaldia da, eta 8. jardunaldian ikus dezagun aprobetxatuko dugu 8. jardunaldiko norgehiagokak, esan dugu lehen, gaurko jardunaldiko partidak, 8. jardunaldia barkatu, berriro 7. ez da, 8. jardunaldia da, eta jokalditxo hau pasa bezain pronto, adieraziko dizugu jardunaldiko norgehiagok guztiak, batzue gainera beste 2 partida ere jokoan dira jadanik, Valladolideko bultzaka, izugarrizko presioa egiten, 8 berriro baloi hartu du, eta eskura jokatuz, eta zer adierazi du epaileak, zigor kolpea, baloia usteagatik, uste dugu, baina zigor kolpea arriskutsua oso, ensego lerrutik 5 metrora delako, eta berriro Valladolidek jarriko du jokoan baloia, uztartze bildua adierazi baitu, baina uste dugu Valladaolidekoek uztartze bildua eskatuko dutela, aukera hori da. Beraiek oso jakitun dira, aurrean uztartze bilduetan indartsuagoak direla, pisutsuagoak, nonbait, eta lehen gertatu den bezala, lehenengo ensaioan paelak egin du 3. lerroko 8 giltzak egin du lehen ensegua, partidako lehen ensegua, antzeko jokaldia, esan nahi dut, baloia berdegunetik hartu, tinko, eta bera indartsu onda. Orain ere, segurazki, horretan ahaleginduko da, bultzak nahi du Valladolidek metroak egin, epailea bazpare atzean jarri da ikusteko zer gertatzen den, ja zigor kolpea adierazi du Valladolid alde, baina hauek eskura jokatuko dute, eta momentu zigor kolpea adierazi du epaileak, Valladoliden alde, Braken alde,
eta horixe izango da. Eta lehen aipatu dugun bezala, lehen seguan arriskua Hiruzpalau zigor kolpeen ondorioz zigorren segua ere adieraztea. Beraz, kalera 10 minutu gainera egotzi du epaileak Hernaniko Arroina, jokaldi horren ondorioz. Patxi Egiguren, 10 minutuz beraz, kanpoan egon berko du, esaten bezala, ez da egite espresioa egokia den, baina hozkailuan, ze han eserita oztu egiten baita bat, baina 10 minutuz, eta partidaren 39. minutuan gertatu da hori. Egiguren, 10 minutuz, epaileak egotzi du, segurazki, pensatu duelako, bigarren aldia zela berak egiten zuena, eta orain aldaketa, uste dut Einar Arratibel dela, sartu dena, eta jakina lehen lerroan, Arroinak behar direlako, eta aztalkaria. Laizter ikusiko dugu zeinen ordez, atera den. Einar Arratibel pensatzen dugu, 10 minuta hobetarako. Badakizuen legez, lehen lerroan beti aritu behar dutelako, aurren lehen lerroko jokalari eta baloia jaso dute, eta entsegua, lehen ensaioaren antzera gutxi asko, Hernanik huts Brakek 19, eta ikusi dugu bezala, uste dugu pitima da hori zaiola baloia aurrera, baina epaileak ez horrela ikusi, eta ensego lerroa, okerrez gaude berriro, 3. lerroko giltza izan daiteke, hortxe duzue baloia tinko eutxi, eta barruraino agapean sartu da Valladolideko jokalaria. Guk paelari emango diogu, nahiz eta aurrera erori pixka bat baloia, garbi ikusten da irudia, baina epaileak ikusten duena agintzen du, hemen ez dago errepikapenik eta olakorik. Eta beraz, lehen zati horrelaxe amaitu da, markagailuan huts eta 26, ensaigoarekin, Valladolidikoen 3. ensaioarekin huts eta 24 aurreratu da berriro paelak egindako ensaioarekin, eta ensaigo gauzatzearekin 26, beraz, Hernanik huts, 26 Brakek. Eta esan behar dizuegu, gainera, 3 ensaigo eginda, beraz, batera daude Espainiarrak, erasoko puntu gehigarria lortzeko, eta 3 ensaigoak antzekoak izan dira, hagen paretik 5 metrora Uztartze bilduan eginiko jokaldian, 3. lerroko giltza baloia jaso, eta berak zuzenean, berak duen pisuarekin, indarrarekin, agapean sartu da, eta momentuz behintzat lehen zatian nagusitasuna Brak Jesusen nagusitasuna izan dugu. Hernani hurbildu da Hiruzpalau aldiz pikin bat 22 metroko lerroko esparru horretara, baina gainerakoan momentuz agintzen Espainiarren jardunaldiko norgehiagokaren bigarren zatia eskaini ahal izateko.
Ederki, arratsalde on berriro zuekin gaude landare errobi zelaitik, bigarren zati hasi berria da, oraintxe bertan egin dute zale erdiko sakea erranikoek, konturatuko zelaite irudietan, oso polita atera direla erranikoak kamiseta berriarekin edo gutxine garbiarekin. Hori eskertzekoa da, dudarik gabe denontzat. Eta Braken defentsako ostika da, eta alboko sakera partida hasi bezain pronto. Bueno, esan dugu jokalari guztiek bat izan ezik. Hernaniko jokalaria bat izan ezik, hain justu ere, Lapeire, Tomas Lapeire, bigarren zati honetan, lehen zatien erabili duen kamistarekin zelairatzea, erabaki edo hala egin duelako. Gogoratu, Hernani 14 jokalariekin diharduela bigarren zati honetan, eta halaxe egingo duela lehen zatiko gutxienez 9 minutuan kanporatu egin baitu epaileak 10 minutuz Patxi Egiguren, eta berri ordez Einar Arrazibel zelairatu da, hortaz hori da momentuz aldaketa bakarra. Esango dizuegu, jardunaldian badirela beste norgehiago batzuk lehen esan dizuet esango nizkizuela, baina orain arte ez dugu egin, eta hau etxe dira 8. jardunaldiko partida guztiak. Hernani Brakesos, Samboien Silverstone El Salvador, Alcobendas, bihar jokatuko da, Bazko Rugby Club Burgos, bihar jokatuko da, eta partida amaitu dena Barcelona eta Sanboi, 32. Barcelonak 32, Sanboik 32, beraz, berdinketa geratu da Kataluniaren arteko derbia. Eta momentuz, beste jokoan den beste partida, Cisneros eta Anportizia, oraindik ez dugu emaitzik, baina horiek jokatzen ari dira norgehiagoka. Beraz, lehen jardunaldi honetako lehen norgehiagokan, edo amaitu den lehenengoan, Barcelonak eta Sanboik 32 egin dute, berdintu dute. Ea guri dagokigunez, hemen landare errubi zelaian dugun norgehiagokan. Momentuz behintzat Espainiarra nagusi, bigarren zatiko 3. minutua betertzea dela, Hernanik huts, Brak Valladolidek 26. Eta zuzenketatxo bat egin behar dizugu, guk esan baitugu lehen zatian 3-6 egin dituela Brakek, baina hemen zuzendu digute eta 4-6 egin dituela dagoeneko. Hortaz, puntu bat behintzat, erasoko puntua lortua dute Valladolidekoek, 4-6 egin dituztelako. 2 Paele 3. lerrokoak, besteak Albertariok, eta azkena Valentinik Tabok egin du 24. minutuan, eta azkenean lehen zati amaitza zela, Uztartze bilduan irabazitako baloia pausatu du Paelak Ensego lerroaren bestaldean. Hernani da baloiaren jabe, epaileak zigor kolpea dirazi du Gipuzkoarren aldekoa, eta Zangoz erasoko ostika da, esango genuke, albora jaurti du Hernaniko uztartze irekiak, hain justuria Franco Di Filipok, eta horri esker, Braken Ensego lerrotik 10 metrora, alboko sakea baloia Iñaki Otxotorenak jarriko du jokoan, eskasean, zeinekin kombinatzen duen, Gibelea, atzealdera, hasiera baten ez dute baloia jaso Hernaniarrek, lurre hori da, eta orain uztartze irekian jasoko du Di Filipok, aurrelarekin jokatu nahian, uztartze irekia, eta agen aurrean gutxi asko, 12 metrora, orain eskuinera jokatu nahi dute eskura, tarteak bilatu nahian, aurrelarien bitartez oraingoan behintzat, eta bultzaka, 12 metro irabazi ere bai, eta azkenean baloia aurrera hori zaila adierazi du gaurko epaile nagusiak, Alfonso Miratek.
esan dizuegu gaurko 8. jardunaldiko beste norgeia okan Madrilen ari dela jokatzen. Portizia da taldetako bat. Eta, bueno, badakizue, gaur egun partida guztiak streamingez eskaini behar direla. Klub bakoitzak antolatzen du bere, bueno, zuzeneko irudiak eta orain aukera dugu zuzenean ikusten ari garenaz gain, Cisneros eta Ortiziaren arteko ere ikusi ahal izateko. Laster jakingo dugu nola doakien emaitza aldetik. Hemen bien bitartean Landaretoki zelaia nahiko lokaztua, jokalariak baloiari eusteko ere ahaleginetan ari dira, eta Hernaniarrek marrazainari adierazi baldin badiote zuzenean bota duela baloia. Hernani jarri du askar baloia jokoan, eskasean, eta orain Di Filipok baloia Einar Arratibelentzat, Arratibelek talka egin du, eutsi gorputza handi horrekin, eta orain aurrelariek eskura jokatzen, baloia berdegunan, eta zer adierazi du, zigor kolpea, baloia gordetzeagatik, ez askatzeagatik, adierazi dio Mikel Imaz 3. lerroko gazteari. Venga, animoak. Aupadak Hernaniko zaleen aldetik. Eta azkeneko partidekin alderatuta esanen dizuegu Hernanin gaur falta direla beste batzuen artean aipatzearren Eneko Noriega, Jon Otxotorena, David Pelaz ordezko da gaur, David Pelaz, 3. lerrokoa, Erik Goñi, Eneko Garzia, Santiago Muñoz, Jerean Hebretek ere gaur ez du jokatzerik. Bueno, berez talde batean kopuru aldetik, jokalari kopuru aldetik, gutxienez eskarmentu duten aldetik ez bada oso oparoa. Bueno, edozein aldaketa, edozein min hartze lesio aintzat hartzeko direla, eta guk aipatu ditugu behintzat. Eskarmentu handi duten Eneko Noriega, Jon Otxotorena, David Pelaz ala ere ordezko da. Eta gero, Eneko Erik Goñi, Eneko Garzia, Santiago Muñoz, Hernán Ebret. Hoiek ez dira azken urteotan Hernanin aritu, baina aurrean Eneko Noriega eta Jon Otxotorena, David Pelaz eskarmentu handiko jokalaria dira, eta biztan da. Nahi eta nahi ez, nabaritu behar du Hernaniren aurrelarikoak. Brak nagusi baloiarekin, eta orain aurrelariekin jokatu nahian, ireki du baloia Pablo Gilek, eskura jokatu nahian jarraitzen du Valladolideko taldeak, baina eskura, baina zangoz erasoan, joko zabaltzailea fin jodu, Operrek eskuine galera, baloia lurrean dala ere, Hernani nagusitu da, Hernani jabetu da baloiaz, zango zorrundu nahian presioa, eta orain alare Juperre berriro, bere ganatu baloia ezkerre galera jokoan, egalekoarekin, baloia jaso Monkadak, eta orain defentsan Hernani tinko, eskuine galdean Urumea Ibaialen aldetik, momentuz aurtengoz ez da atera gehiegi Ibaia, erreka kanpora ez du gainezka egin, nahiz eta hori asko egin, eta eskertu beharrekoa. Baloiaren jabe Hernani, baina kostata, presio egiten ari delako Brak, eta gutxienez zigor kolpea eragin du Hernanik, Gipuzkoako taldeak, momentuz, bigarren zate honetan ongi eusten ari zaio markagailuari, nahiz eta galtzen jardun, utz eta 26, bigarren zatiko 10. minuto betetzear dela, eta orain berriro aldaketa pasa direlako 10 minutu, Mikel sartu da berriro, Lapurtarra, Mikel Bidegarai, bere lekura, eta
esan bezala, 10 minutu pasa direnez, berriro 15 jokalariekin da Hernani. Baloia ongi jaso dute Gibelean Valladolideko, baika talka gogorra egin ere, aurrelariek, ja nahiko zaila zaigu jakitea zein den. Erasoan, defentsa kostika da Valladolidek, zailtasunak izango ditu Igor Etxeberria, baina hanka jarrita, hanka primeran jarri du, zakarketiaren bat beste. Hala ere, jarraitzen du Hernanik baloiaren jabe, ozta, bale hori eutxi, Zineki Otxotorrenak ongi eutxi dio hori bai. Zelaiaren erdialdean dihardute jokalariek, ikusten duzue irudietan, zer gertatu den aurreko jokaldi horretan, baina ez marrazainak, ez epaileak, ez dute zer ikusi bitartean, eraso Hernani, makarrik orde, eutxi dio baloia ezkerre galetik Mikel Bidegarai, ez du lortu ensaioraino ailegatzea, hala ere futsuan iztinatxo horretan, igerileko txiki horretan, baloiaren jabe Hernani, eta ensego egiteko zorian dira Hernaniarrak ezker egalean, ensego lerroti 2 metrora, hor nonbait, baloiaren jabe, eta orain tartea egin nahian, jokalariek eutxi diote hasiera batean bai, baina aurrera pasea, aurrera joan zaiola adierazi du epailea. Hor ikusten dugu irudietan, errepikatuta. Ea gauza garbirik ez, baina kontua da, epailea bai eten egin duela jokoa. Eta orain ikusiko dugu etenalditxo honetan bigarren zatiko 12. minutu betetzear dela. Hernanek 3 aldaketa egingo ditu. Argi daukagu bat beintza sartu dena Oskar Astarloa. Aurten ere jarraitza erabaki duena. Eta 4 aldaketa egingo ditu Hernanik. Eguraldi fresko baldin bada ere, gorputze freskotasuna nahi dute entrenatzaileek. Patri Polidorik buru dela. Laster jakingo dugu sorte pixka batekin. Zeintzu sartu diren, oker ez bagaude bat behintzat David Pelaz, 3. lerrokoa, beraz arintasuna emateko aurreko multzoari, eta gainera bera duen gogortasun horrekin plakatzeko, eta ez da gaizkitorriko David Pelazen ahalegina. Ea Valladolidek sartuko du baloia pasabidetik, Uztartze bilduan, baloia azkabetu ere bai, eta orain presioa urrundu eta alboko marrara jaurti dute baloia. Bueno, penalditxoa. Iñaki Etxotorrena, baloiaren jabe, baloia askotan duela, eta eskaseko alboko sakeko jokaldia antolatuko dute. David Pelaz gibelean da, lerrokatze edo hilaratze horren gibelean. Eta erdialdera ala ere, baloia Astarlo jaso nahi zuen, baina Valladolidekoek lortu dute jabetzea plakaje gogorra David Pelazek egin duena. Eta orain, baloia urrundu egingo nahiko dute Valladolidekoek. Ensego lerrutik 12 metro direlako, baloia urrundu bai, zaparra derra ere bai batera. Ongi Mikel Bidegarai, Igor Etxeberriai, eta berriro Bidegarai, eta marrazainak alboko marra ukitu duela Mikel Bidegarai adierazi du. Hortaz, alboko sakea eskasa. Ongi aritu da, jokaldi honetan Mikel, apurtarra, Igor Etxeberriarekin kombinaketa eginez. Baina, zelaiak bere marrak ditu, eta oraingoan marrazainak adierazi du albora irten dela Mikel. Ondorioz, alboko sakea eskasa, Hernaniren alde. Iñaki Otxotorrenak zelaia utziko du, eta berri ordez Otaño, Ugatz
Ugaitz Otaño zelairatu da, Otañito, denon ezaguna. Eta orain bai, ez dugu ikusi Valladolid galdaketa egin duela, baina Alberto Blanco sartu da, 16 zenbaki duna, eta hain zuzen ere bera jaso du baloia eskasean, baina epaileak errepikatzea agindu du. Hortaz, momentuz behintzat, David Pelaz, Oskar Astarloa, Ugaitz Otaño, zelairatu direnak, Erraniren aldetik. Hori guk momentu hontan dakiguna. Besteren bat zelairatu da. Eskasa, Erranirentzat. Uzartze Lasoa gune lokaztuenean. Bultza eta bultza, metroak irabazi, igerilekutxoan, zelairan igerilekutxoan esan nahi dugu, hor putza ondi xamarra delako. Baina ezkerre galean, ensegulerrutik dozena bat metrora Errani, baloiaren jabe, bultzaka, indarrean dira momentu honetan Euskaldunak, eskuinera zabaldu, ostikadatxoa, baina ez aldez aurretik zigor golpea dirazi zuen, eta horretaz baliatuko da Errani, partidako, ez dakio zenbat puntu, baina puntu batzuk lortzeko behin-ipein. Huts eta 26, lehen zatiko 16. minutua bete dela, eta albokosak izango dute orain, Erraniarrek aukeran, puntuak batzeko, esan behar dugu gainera, puntui dagokienez, momentuz, 3-6 urekin, 3-6 egin da, jokatutako 7 jardunaldietan, Matxin Collado dela 3-6 egin da, Erraniko taldean, ensegu gehien lortu dituena. Lander Meaza ere zelairatu da, eta ondoren, Bina ensegurekin, Erik Goñi eta Jose Luciano Abezia dira, Matxin Colladoren gibeletik, ensegu egileen aldetik. Alboko sakea erdiran zatera dute, baina ez dute lortu baloiaz jabetza Erraniarrek, gainera aurrera joan zaie baloia, eta ondorioz, uzartze bildua Brak Jesus Entrepinaresen alde. Eta ensegu manarekin dira, Hernan Ebret, Anartz Elosegi, Ugaitz Otaño, David Pelaz, Iñaki Otxotorena, Mikel Pérez, Mikel Limas, Mikel Bidegarai eta Franco Di Filippo. Hoi dira ensegu manarekin, orain arte jokatutako 7 jardunaldiari dagokionez. Ea uzartze bildu honetan, Gilek jarri du pasabidean baloia, eta baita zango zere urrundu presioa, Hernaniren presioa defentsan. Zehatu nahi du Mikel Bidegaraik azkar-azkar ateratzen eskas hori, baina ideia horretan atzera egin du hegalekoak etzegolako aukerarik segurtasun pikin batekin baloia jokoan jartzeko. Ea Matxin Collado giru ensegurekin lehen postuan diardu ensegu gilen aldetik, Erranin, eta gaur ere aukera duen besteren bate egiteko, edo beste norbaitek berdin zaigu. Motzean bota du Ugaitz Otañok, eta hasiera batean, baloiaz jabetu dira, orain eskura jokatu nahian, hasiera batean baziru dien erori gozitzaioela, baina ez, ezkerre galetik, eskuinera jokatzea erabaki du azkenean, argitasuna ere gutxi, eskas, pilaketa jokalarien bilketa han Valladoliden hagen aurrez aurre, 22 metroko lerro horren inguruan, baloia jokatu nahi, baina Brakek lapurtu, baina ez aurretik zigolkolpea adirazua zuen, okerez bagaude, jokoz kanpo, adirazi du kasu honetan partidako epaileak, Mirat epaileak, eta ondorioz, jokoan etena eta zigolkolpea, gainera erortzeagatik edo uzartze irekiten, argiak, aurten estreinaldia argiekin, uste du baiet, estreina dugu aurten ez, aurreko 2 partidetan ez dute argiri piztu ez,
aurreko bi partidetan hemen bintzat ez du argiri behar izan, eta gaur bai, gaur dagoeneko, jakina, atxaldeko bostak dira, eta bostetan argi gutxin zeru ilun honekin, zelua erabat lainotuta estalita baitago, eta argi hauen laguntza eskertzeko izango du deno. Oraindik jokoan dira Cisneros eta Anpordizia, eta baita biztan da hemen Hernanien ere. Baloia jokoan, Hernanik eskuin aldera, bizkanaka metro batzuk egin nahian lurrera, lurretik baloia, berdegunetik baloia jaso, eskuinera zabaldu, han presio handia dute, Espainiarrek, zaila izango da handik metro batzuk egitea, baina saiakera egin behar, ezkerraldera orain, eskura jokatu luze, baloi hori zaila dira kontrolatzen eta hori gertatu da. Pase luzeak, ez da zira errexea gaur egun lokatzonekin eta baloia dagoen bezala, beraz, aurreratua eta braken alde uztartze bildua. Gogoratu aurreneko etxan jokatuteko partidu 3 norgehiagoketan, 20 bat galdu zuela Hernanik Cisnerosen kontra, hemen Landaren, 24 eta 30 Burgosen kontra. Eta derbian, emaitza batzuk birgogoratzeagatik, 76 eta 14 galdu zuen Hernanik Ordizian, Anpordiziaren kontra. Eta urrengo jardunaldian Hernanik berriro etxean jokatuko du, etxeko laugarren norgehiagoka, eta hain justu Valladolideko beste taldearen kontra, El Salvadorren kontra. Urrundu egin dute Valladolidekoek baloia, Hernanikren zelaraino jaurtiz, goitikako baloian, Igor Etxeberriak, berriro zangoz, eta han jasoko dute bikain Valladolidekoek, eta berriro zangoz, berriro Igor Etxeberria zangoz, ea zein dominatzen duen zangoko joko honetan. Momentuz presio arindu nahian Hernanikoa, baina gutxi, Hernanik jaso duelako lurretik baloia, eta uztartze ireki antolatuta, ikus dezagun baloia eskuinerantz, gibelerantz, gaitzotainok, baloia zabaldu du eskura, okerez bagaude Mikel Perez jaso du, orain eskuinera berriro baloia, ezkerre galeraino heltzen den, ez erori egin da. Ez da errexe jokatzea ala ere, jokoz kanpoa dirazi du Mirat epaileak eta hagen aurrez aurre deneak. Kontuz. Ondartzen ari dira Valladolideko jokalari bat, eta epaileak ikusi beharko du, edo marrazaina zer gertatu den, momentuz ea pixka baretzen den, haserraldia, ea lasaitzen diren kontuak, baina badakizue, hau kontatuko kirola da, eta tarteka haserraldi den bat, zakarkeriaren bat ere gertatu hori da. Eta bain ikusiko dugu abertze adierazten duen epaileak ez dakigu. Ea zertan geratzen den, marrazaina eta epailea biak elkarrekin solasean, mintzaldian. Go bitartean, beste pantailan beste partidutxoa ere zatika ikusteko aukera dugu, eta momentuz iruditu zaigu, segurazki bigarren zatia izango da han Madrilen, Cisneros eta Anpordizia, baina iruditu zaigu, ikusterik izan dugun momentuetan Cisneros ari dela pixka bat erasoan. Edo bintzat baloiaren jabe. Ea gure epaile honek zer adierazten duen. Etenaldi luze xamarra, biztan da, eta bien bitartean,
aprobetxatu nahi genuke, baliatu nahi genuke, datorren jardunaldian zer norgehiagoka ditugun, gure paperetan, eta txartel bat behintzat bai, edo ez, txartel gorri bat, bai, ez da, txartel gorria. Hemen ikusteko aukera dugu, errepikapenean, Kesoseko jokalariari, txartel gorria atera diola. Bai, eta gainera, ikusten ari gara errepikatuta, oldartu egin dela, eta erantzun egin duela ukabilka bat emanez, baina egia esan ez dakigu zein den, ez dugulako besteak beste ezagutzen, eta ez digulako zenbaiki ikusten, jakingo dugu, laizter. Nio momentuz aukera ona, Hernanirentzat, 14 jokalarikin gerturatu delako Brak, 22-23 minutuan gertatu da hori, eta txartel gorria aterata, jokalari bat gutxiago, eta uste dut aurrelaria zela, beraz, garrantzitsua, txartel gorria. Ea baliatzen duen anarik punturen bat egiteko, baliatuz, oraindik bigarren zatiko, kasi bigarren zati osoa geratzen dela, alegia 23. minutua bete da oraintxe bertan, beho betetzear da, eta ondorioz, 17 minutu behintzat geratzen dira, saiatzeko pixka bat. Lehen esan dugu, ze partidu izango dire, 9. jardunaldian, alegia, urrengo norgehiagokak abenduaren batean jokatuko dira, aldatzen ez baldin badira egunez, baina abenduaren batean daude iragarrita 9. jardunaldiko norgehiagokak. Valladolid momentutan baloiaren jabe, ostikoz luze, defentsako ostika da, presioa arindu nahian. Kaskar, baina zorionez, epaileak adierazi du uztartze bildua Hernaniren alde. Datozen norgehiagok esan bezala abenduaren batean, iragarrita daudenak, lehen aipatu dizuegu Hernanik etxean hartuko duela Silver Store Valladolidko taldea, Landaretokin, Alcobindasek etxean hartuko du Bazko taldea, Las Terrazasen, beste norgehiagoka Burgos, Ubu Kolina taldea, Bartxa hartuko du, San Amaron, San Boyanak Zientziaz Cajasol hartuko du etxean, Valirio Aleun, Energia Independientek etxean Cisneros hartuko du, eta azkenik, Anpo Ordiziak kanpon jokatuko du gaurko Hernaniren kontrarioaren aurka, Brak Cisneros entrepinaretzen kontra. Hori izango da 9. jardunaldia, baina gu 8. dihar dugu, beste zaparradatxo bat gainean dugunean, zuk ikustaldezu kamera horrekin ondo. Partida. Nahiko joan esaten du ikusten duela. Argazki kamerarekin ari zaigu gaur ere. Nekane weborrian eta ateratzen diren argazki gehienak berak ateratzen ditu, eta ez du oso ondo ikusten gaur. Naiz eta argiak, mesede handia egin argiek, argiteria berria inauguratu zen, estreinatu zen joan den denboraldian, eta bikain, bestela lehengo argiteriarekin nahiko zaila izango benun ezer ikustea. Partidak aurrera jarraitzen du, 26. minutua betetzear, eta lehen aipatu dizu laguntzaileak, beste babesleak, Hernaniren beste babesle garrantzitsuak, Autosuedia, Zintzarri Taberna,
Gipuzkoa Kirolgi, Aitona Kafeak, hala ere, eten egingo dugu pixka bat gure berriketaldia, Valladolid, hurbiltzen ari delako Brak, hagen parera, ensegulerrutik dozen erdi metrora dira, baloiaren jabe, Uztartze irekia, behin eta berriro, eta orain bai, ensego lerruraino heldu dira, eta ensegua. Azkenean, partidako bosgarren ensegua egin dute Espainiarrek, eta ondorioz, huts eta 31 aurretik markagailuan. Bosgarren ensegua eginda, aurrelarien bite 6. ensegua, ensegu 5. ensegua guztira. Nahazten egia pixka bat enseguekin, baina ja egia esan, Valladolid bat edo bi gehiago egitea, ez izateke garrantzitsuango, aldiz, Hernanik egitea 4, bai, baina hori zaitxamarra. Beraz, momentuz, huts eta 31, eta orain ensegu transformaketa egiteko aukera dute, Brakekoek. Eta erresa du, hagen aitzinean delako, 15 metrora, hor nun bait. Zangoz. Eta baita gauzatu ere, 33. Aurrelarien bitartez egindiko ensegua, eta huts eta 33. Bai. Huts eta 33 Brak aurretik. 27. minutuan, bigarren zatiko 27. minutua egin du. Naiz eta Brak jokalari bat gutxiagorekin diharduen. Bestaldaketa bat egingo dute Espainiarrek. Lehen zeleratua okerrezpa gaude Casanas jokalaria, eta orain Gibelerako beste jokalari bat sartu dute Brakeko entrenatzaileek, zeleratu dute, hain justu ere. Gabriel Belez zelairatu dute, Valladolideko hain zuzen ere, bere izan da orain iruditan ikusi duzuen plakaje edo talka hori geratu duena, lehenengo lokatzak jaso ditu lurretik, baloia kontrolik gabe Hernanin, berriro ezin jaso, baina aurrera jarraitu beharra dago. Birkolokatu jokalariak, orain keinu txikio bat eginez, aurrera egin dute Filipok, erasoan Hernani eskura jokatuz, baina galdu ere bai, eta ondorioz kontraerasoa, Mikel Perez saiatuko da baloi hori jasotzen, zaila dauka, baina jaso du, baina gainean du besteak beste, Axel Martin Papa, eta hala ere, eutsi izan diote Hernaniarren baloi hori, presio gaindituta. Beste jokalari bat zailaratu duena Brakek, Arrai jokalaria. Orain ez du hasiera batean jaso Belezek partida, talka gogorra egin ere bai, baina baita Igor Etxeberriak ere, plakaje aparta egin ere. Erasoko ostika da Brakek, eta berriro han ikusi dugu baloia lurretik edo berdeunetik jaso duela, eta azkenean Brakentzat Uztartze bildua hagen aurrean, baina 40 metrora, hor nun bait. Huts eta 33 momentuz markagailuan, Brakek 5 ensego eginda, lehen aipatu dizugu, beraz, enseguak eginiko 5 ensego egindako erasoko puntua lortuta. Partidaren jabe dira, kasi Karlo gehienetan,
baina kontuan hartu behar dugu, momentuz, Espainiako orezko maila nagusiniko gizonezkoen arloan dinepein, bera dela, sailkameneko burua ezkerra dela jokatuko dut eskura, arrisko handia sortuz, ea urruntzea lortu dute, alboko albora, Hernaniarrek, baina lehendik adirazia zuen Mirat epaileak aurreratua. Joan iragola gure hemen teknikoa beldurtu da pixka bat, moztu egin delako pikin bat irudiak, baina jarraitzen dugu. Dugu kamara, ez duzu. Baina izena? Garmendia. Kamara irudiak hartzen azkeneko bizpeiru jardunaldi ez, sasoietan bezalaxe. Garmendia dugu kamaralari. Aurrera joan zaio Hernaniarrari baloia jaso, kontraerasoa antolatuko dute Valladolidekoek. Pase ere bikaina zuloa zegoen eta horixe aukeratu du, horixe baliatu du ensegua egiteko, okerrezpa gaude, bigarren zelaian sartu den jokalari batek. Esan bezala balioa lapurtu dute eta zuloa ederki biratu du, tartea egin du, bikaine aurkitu du tartea eta maisutasunez, baita 6. segua lortu ere, 32. minutuan. 0, 30 Badirudi Belek egindola ensegua, badirudi, ez dakigulako ziur, Jon Wilbrand Belek. 6. segua Brakek. Eta orain ondorioz badakizue, agetako jaurtiketa, ensegu transformaketa lortu alizateko, eta alba da, beste 2 puntu, 40 aiatuko dira, asmatzen balin badu, ez du bat ere zaila, agen kasik aitzinean, gure aldetik eskuin aldera, eta baita gauzatu ere, agen artean sartu du baloia, eta ondorioz beste 2 puntu, 40, huts eta 40. Bai, hemen zaleak, Hernaniko zaleak burua altxatzeko, esanez, eta hori espero dugu azkeneko ordu laurden honetan, ez, ordu laurden 6 minutuan. 6 minutu geratzen dira partida amaitzeko. Bikain jaso dute baloia Brakekoek, eta orain baloia jokoan jarri duena, uztartze erdia lanetan ari den Rami. Baloia han gordeta. Valladolidekoek defentsako ostikada jo dute. Armailen aldetik da jokoan baloia orain, Hernanik eskura jokatzea erabaki du, baina zaitasuna dituzte baloia kontrolatzeko, eta ozta baloiari utzi eta gordetzeko ere ahaleginak eta bi egin behar. Etenaldia berriro, epaileak holaxe uste dut izango dela pikin bat, azken minutu hauetako kontua. Nahi eta ezin, edo baloia behintzat ezin eutsi, uztartze desente. Eta ea horretan zeinek ateratzen duen etekin handiena. Eta etenalditxoak ere ugari izango dira. Lehen esan dizuet eta errepikatu ere, gero agian ahaztu ingo zaiguta, abenduaren baten izango dela 9. jardunaldia, eta Hernanik hemen landaren Valladolideko beste talde hartuko duela, El Salvador.
Ea, orain base sartuko du. Valladoliden aldeko sartze bildua. Eta jokaldi aparta. Ies egin du erraz, defentsa erabat gaindituta, eta hagen artetik sartuta, pausatu du baloia, gaurko 7. ensegua eginez. Ez dakidu zein izan denez. Ikusi duzuen nola jaso den baloia, eta korrikaldi bizian, kontrario gainditu, eta bere burua berdegunera botaz, lortu dute Espainiarrek 7. ensaioa. Huts eta 45, hain zuzen ere, 37. minutuan. Guk hemen behiratzeko tartea badaukagunez, esango dizuegu, Valladolideko Brak taldean badirela lauzpa bose jokalari kanpokoak, alegia ez direnak Espainiarrak edo Espainian sortu ez direnak, gure ustez, eta asko Argentinarrak dira, besteak beste, Bartolini, Brai, bai Argentinarra, gero badute Bell, John Wessel Bell, Hegoafrikarra, Sacha Casañas, Argentinarra, Zelanda berriko jokalari bat ere badute, joko zabaltzailea, Hopper. Eta askotan esaten horrek, askotan ez duela zer ikusi handirik, kanpokoak izan edo, fitxatuak izan, baina bueno, tarteka jokalari honak ekartzen dituzte, edo aritua behintzat, beste bate Argentinarra Tabo, gaur jokatzen ari dena, eta soilik, bueno, aukera dugulako komentario txioiek egiteko. Huts eta 45, partida amaitzear da, 7. ensego eginda Valladolidekoak, dena lortua dute, garaipenagatik 4 puntu, erasoko puntu gehigarriare, 5 puntu, eta orain baloia galdu dute Erraniarrek, ea zein aiatzen den gura plakatzeko, haze lasterketa, ezkerraldera mugituz, keinua eginez, eta azkenean, ezkerregaletik 8. ensegua Brakek. Ja egia esan berdin zaigu zeinek egin duen, beste ez dugulako ikusi, kamiseta zezen baki den, eta ezagutuko da genitu denak tira baina. Baina 8. ensegua egin dutela, hori badakigu ziur. Beraz, momentuz, huts eta 52 aitzinetik Brak, 8. ensegua. Gaur, ja, hau ere baliatuko dugu, Hernaniko jokalarien artean, horrela berri xamarra direnak edo iaz aritu ez zirenak gehien bat, jokalari bat edo beste badugu, iazko bajaren, iazko utxonen artean gaur behintzat, ikus ditzakegu Garmendia nahiak, Iraitz eta Oier, ikus dezakegu ere Igor Genua, lanak eta kontua direla, jendeak utzi egin behar izaten du, noizbait, gero, bueno, iaz ere oso gutxi jokatu zen bukaeran, Mikel Otxotorena, gazteak, ez du gauzatu, ensegua, eta ondorioz, momentu zola jarraituko dugu, ja, bigarren zatia amaitu delarik kasi. Bueno, hemen laguntzaileak ere baditut, eta bitxia,
aipatu ezpadugu ere, lehen zatian 26 huts aurreratu da Brak, eta orain bigarren zatian ere beste 26 puntu batu ditu Espainiako taldeak. Ea ba, amaiera honetan, zigor kolpea Hernaniren kontra adierazi du epaileak. Beste jokalari bat ere, orain arte aritu izan dena, eta orain nolabait entrenatzaile laguntzaile duguna, Ander Gutierrez ere, azken partida hauetan behintzat ez da taldean. Eta zelai erdian segurazki, zelai erdian den jokaldi honekin, eskasa bi eskur hartu, laizter amaitutzat emango du epaileak. Eskasa, eskatu dute Valladolidekoek, eskasa alboko sakea ateratzeko. Eta, jarraituz pixka bat aprobetxatuz, taldean aurten ari direnak neurri handi batean, iaz aditu zirenak, Gabezia, eta Lapeire bigarren lerrokoak, Hernanin esan nahi dut. Aldiz, Kepa Mijangos eta Mikel Imaz, ja nola baite, iaz tartek aritu zirenean bata bestea ordezkatuz, aurten biak ere partiduen hasieratik hasi behar dute, aurrelarien izan diren utsunea direla eta. Gero beste bat, iaz aritu etzena Facundo Salas, aipatu behar dugu. Gorka Igarteburu. Eta, Levin iaz izan zen Arroinak aurten utzi egin du taldea, eta berarekin aritu ziren parea bat edo lortu du Hernanik, lortu du edo etorri dira beraien ordez. Partidoaren ondarrean gaude, hain zuzen ere, 40 minutua bete direlako da, izan diren etenaldia direla eta pixka luzatzen ari da epailea, baina kontua da, honek ja eman beharrekoa, Norgia hori dagokionez. Eta 23 urte azpikoek, 14 eta 15 eta 14 irabazi badiote ere Brak Kesosi, helduen taldean, talde nagusian, Brak Kesos izango da, nagusi Hernaniren aurrean. Eta horrentxe amaitu da norgehiagoka, Hernanik huts, Brak Kesos Entrepinadesek, 52, 8. jardunaldiko norgehiagokan. Nola baite laburtzearren, arlo gehienetan izan da nagusi Brak taldea. Eta ondorioz, erasoko jokaldi gehienetan lortu duen segu bat, hasieran lehen zatian 26 puntu, bi ensegu behintzate uztartze bildutik aterata, Paelek egin dituena, lehenbizikoa berak egin du, 7 eta huts, 12. minuturako, huts eta 12 Albertariok egindeko bigarren ensegua, 24. minuturako huts eta 17 Tabok egindako ensegua, eta lehen zatia amaitu aurretik, Valentinik eta Paelek egin dute bi ensegu, beraz, 4 ensegu eginda lehen zatian berreganata zituen garaipenagatik eta gehigarrizko puntuagatik 5 puntuak Brakek, baina bigarren zatian beste ensegu eginda. Huts eta 31 aurreratu dira, huts eta 13 transformaketarekin, huts eta 38, huts eta 40, huts eta 45, eta azken ensegua 8. 37. Lehen zati, bigarren zati amaitzea zela, egin du Brakek 8. ensegua. Bistan da, sailkapenek buru jarraituko du, Kesos taldeak, hain justu ere, 30 punturekin, gaur 5 bereganatu dituelako. Txalo zartak entzulea, bi taldeei, kiroltasunez aritu direlako, eta gogoratu, 9. jardunaldiko norgehiagokak
abenduaren batean izango direla. Abenduaren bateraino beraz, atsedenaldia izango du Heineken Ligak, eta esan behar dizuegu entzuten ari zarete zaleak taldeari eskaintzen dizkion txaloak eta upadak, eta Valladolidkoak ere jatortasunez, kiroltasunez egin dute pasabidea, eta orain ikusleari ere